Indarkeriari Azaroako 25 ospatuko dela, indarkeriaren kontra piztu da kandela. Erakutsiko dugu ikusi horrela, mutilaketan neskak berdinak garela. Mutilaketan neskak berdinak garela. Argi izan beti dela, ezetza ezezko, eta beti lagundu zaintza hobetzeko. Ez dela inor jo behar dakigu ederto, ausarta izan zaitez libre maitatzeko. Ausarta izan zaitez libre maitatzeko. Ausardia izan da hobez bedertu, lagunei deituta laguntza eskatu. Ezetza ezetza da zu kontuan hartu, eta denon artean matxismoa apurtu. Eta denon artean matxismoa apurtu. Gaur, azaroako 25 emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da. Gustatuko litzaiguke egun honen aldarrikapena beharrezkoa izatea, baina zoritxarrez ez da horrela. Indarkeria matxista leku guztietan ikus dezakegu. Ez dago herrialde edo klase sozial bati lotuta. Emakume guztiak indarkeria jaso du, era ezberdinetan. Familian, lanean, harreman sozialetan. Agian, fisikoa denean, errezagoa antzeman daiteke. Baina ezkutuan ere gertatzen da, eta asko. Arazoa askotan ez garela ohartzen da, askoz gutxiago nabaritzen delako edo normalizatuta dagoelako kasu askotan. Pandemiak eta itxialdiak ere agerian utzi du gaitz hau, izan ere hainbat eraso eragin eta isilduko segitu. Hainbat emakume izolaturut egon baitira beraien erasotxetan. Erasue askotan maite zaitut bategaz hasten da eta erabateko menperokotasunien bukatzen da. Horregatik hemen gaude, ez isiltzeko eta indarkeriaren kontra egiteko. Gaitz honekin bukatzeko guztiak garelako beharrezkoak, gizon zein emakume, azken finean pertsonak.